Eguerdion, ¿se escucha bien? ¿Se escucha? ¿No se escucha? Bai, haitzen diazue? Bai, haitzen diazue. Goazen bigarren mai inguru honekin. Izena esan dugu lehen soldatarrakalari aurre egiteko negoziazio kolektiboa, ebak aipatu du nola genero ikuspegi bat beharrezkoa dene, negoziazio kolektiboan. Eta kontu batzuk aipatu nahi nituzke, ezin ditut utzi gabe, aipatu gabe utzi, negazionismo aipatu da. Lan mundua ezagututa, aitortu behar dugu enperadorea beti biluzik egon dela, baina 2007tik hona araudi batzu sortu dira eta horrela beste modu batera erreparatu behar izan diogu egiten ari ginen lan horri, baina obligazioz etorri zaigu, ez? Eta zain beste konbikzioz edo sinetxita geundelako. Hala ere, alderdi onak bat daude azpimarratzeko, hitzarmen kolektiboari dagokionez, bi kontu aipatuko nituzke, positiboa direnak. Mirenek aipatu du, bere hitzartzean, une honetan, lan harremanetarako kontseilua emakunderekin lanean ari gara, elkarrekin, elkarren ezagutza, edo ezagutza partekatzeko lanean ari gara. Jendea behar bezala prestatuta egon dadin arlo honetan lan egiten duena. Lan arloari dagokionez eta baita ere berdintasunari dagokionez. Gero diagnosi lan bat ere egiten ari da metalaren sektorean Araban. Eta hori konbeniotik dator, hitzarmenetik dator. Población trabajadora que tiene. Baina langilei dagokionez 40,5 konbenioa zarkituta daukatenen kasuan edo emakumeak dira 40,5ean. Eta lan harremanetarako kontseiluak egin zuen barne txosten batean azpimarratzen zen erregulatu gabeko jardueretan, alegia inoiz konbenio kolektibo bat izan ez duten hoietan, 78tik gora emakumeak zirela, emakumeenak zirela konbenio horiek, hitzarmen horiek. Eta beraz, goietako erdia baino gehiago etxeko zerbitzuan ari ziren emakumeak ziren. Beraz, hitzarmen kolektiboak lagundu egiten du lan baldintzako betzera, horretan ados gaude, tresna egokia da, beraz soldata arrakalaren kontra egiteko. Zer esan nahi du horrek? Da, hitzarmen kolektibo gehiago behar ditugula, batez ere, zailtasun gehien dauden leku hoietan, hori lortzeko zailtasun gehien dauden arloetan. Eta horregatik uste dut mai ingurua oso modu egokian antolatuta dagoela. Ez gara sartuko besterik gabe, hori datuetan, totxoetan, eta hori, web horrian dago. Gu zentratuko gara zenbait sektoretan, sektore bakar batean, zailtasun berezia dituelako hitzarmen kolektiborako. Eta bertan, adibide honak aurki ditzakegu. Behar bada, egitarauari erreparatuko zenioten hasieran, webgunean eskuragarri egon zirenean, eta behar bada konturatuko zineten beste norbait etortzekoa zela, mai inguru honetara. Emakume futbolarien sindikatuko ordezkari bat etortzekoa zen, hitzarmen kolektiboan zeukan esperientzari buruz. Azkenean ezin izan dira etorri. Baina hausnarketaren bat egin nahi nuke horri buruz. Futbola da kirol bakarra, emakumek egiten duten horien artean, hitzarmen bat baduena,
sinatu berria da bigarrena, nik uste dut oraindik ez da argitaratu, baina prest dago. Baina hala ere, eta hau lotu nahi dut Jolandaren parte hartzearekin, berak aipatu baitu zelako estereotipoak dauden, zer rol dauzkagun edo eskatzen zaizkigun eta zein den aurrera egiteko modua guretzat. Futbolariek planto egin zutenean duela urte batzuk, baita Espainiako selekzioan ere, zeuskaten baldintzak zirela eta beraien lana zen, eta baldintza horietan ari ziren lanean, oso kaxkarrean, eta esan zitzaien publikoki, hau argitartuta dago, edabide handietan, kapritxoso moduan, eta niñatas ere bai hitza, ez? Ume mokoak. Zergatik, zegokiena esaten zuten emakumeak zirelako. Badaude ere beste kasu batzuk, kontu bereziak eta itxusiak, eta kasu horietan berria izan da. Denok dakigu zeri buruz ari naizen oraintxe bertan. Hori gertatu zenunean, eta emakume futbolariek lorpen handiak lortzen jarraitzen duten bitartean, berriro ere ezabatu egiten dituzte berrietatik. Adibide bat jartzeagatik, eta mesedez ez gaizki interpretatu aurrekastean, Espainiako selekzioak partida garrantzitsu bat jokatu zuen, eta emaitza txarrak lortu izan zituzten Frantziaren aurka. Eta, garaipen interesgarri bat lortu zuten kirol mailatik analizatuta, eta berriek ez zuten esan. Eta, niri gustatuko litzaidake horri buruz hitz egitea, uste dut kontatu beharreko gaia delako. Baina tira, guazen hemen gauden emakumeekin hitz egitera, mahai honetan, barkatu izena gaizki esango dudalako, Marie-Béatrice Lebo, bai, gutxi gora bera, ondo esan dut, bera giza baliabideen mailan lan egiten du, Familiaren Enpleguen Europako Federazioko presidentea da, 2002 urtetik. Eta, esan behar da oso garrantzitsua den kontua dela. Bere alboan, berriro ere izenarekin arazoak izango ditut, Julie Lotel-Delum, primeran, eskerrik asko, Frantziako enplegatzaile pribatuen Federazioko Estatuetako eta Elkarrizketa Sozialeko presidentea da. Bestalde, ikuspegi hurbilago batetik, badaukagu María Ángeles García Pérez. Eta apregen elkarteko abokatua da eta diskriminazio eta jasarpen moralaren euskal behatokian lan egiten du. Indarkeriaren esparruan lan egin du, berdintasunaren generoan, eta beraz gau hauek jorratu ditu. Eta, genero berdintasunean jakituna da. Lehen goizean hitz egin dugu zaintzaren sektoreari buruz, uste dut Begoñak aipatu egin duela, merkatuak ez diola baliorik ematen zaintzaren kontuari. Gauza batzuei buruz hitz egiten dudanean, niri beti pasatzen zait burutik nahi gabe bada ere, merkatuak kontu batzuetan garrantzitsua dela, eta haiek emango diguten adibidea nahiko esanguratsua dela. Espainian, zaintzaren sektoreari buruz hitz egiten dugunean, haiek hobeto sakonduko dute gai honetan, kontu berezia da, ezta? Arlo guztiz feminizatua da,
gainera emakume inmigrante asko osatutako eremua da, lan baldintzak ezagunak dira, eta sektore horretan zailtasun berezi bat dago, negoziaketa kolektibo bat sortzeko. Arazo handi bat dagoelako legitimizazio bat sortzeko negoziaketa horren inguruan. Saiakeraren bat egon da, uste dut Begoñak aipatu duela lehen, gainetik, baina kontua da sektore honetan kostatzen dela negoziaketa kolektibo hori bultzatzea. Horrek ez du esan nahi eskubiderik ez dutenik hori lortzeko, baina gertatzen dena da, momentuz, ez garela ondo egiten ari, edo ez dakigula ondo nondik hasi hori egiten. Frantzian, badago hitzarmen kolektibo bat. Nik ez dauka dena den oso argi, enpleguaren arloan, hitzarmen horren barruan, hemen zaintzaren sektorea ezagutzen dugunarekin antzarik badauka, han lantzen dena. Edozein kasutan, Frantzian badago elkarte bat, Marie Beatriz presidente duena, bera da presidentea, ezta? Bai, baina zu fundazioko presidentea zara, ezta? Frantziako, ezta? Bai, hori da. Izan zinen, jada etxera, ados. Badago elkarte bat Frantzian, lan emaile partikularrenak, hemen ez dago alako elkarterik. Orduan, interesgarriena da, jakitea nola iritsi zareten elkarte horretara. Uste dut ez dela zerbait hurbila. Kaixo guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Jarraituko dut frantsesez orain. Federazioari buruz hitz egin nahi dut, gure federazioari buruz, elkarte patronal bat da, Frantzian dago, eta 3.300.000 partikular hartzen ditu barne. Eta 1.100.000 pertsonari lan ematen die Frantzian. Noski, ez da nik sortu nuen zerbait, nik bakarrik, egitura oso bat da, eta jada 75 urteko egitura bat da, garatzen joan da, azken 20 urteetan, Marie Beatrizi esker, aurrera pauso handiak eman dira, eta ni duela gutxi sartu naz. Argi dago egitura hau ezinbestekoa dela. Hemen emakumeen artean gaude, eta gehienetan esan behar da emakumeak kontratatzen dituztela gure sektorean. 95% da zifra konkretua. 95% emakumeak dira, eta evoluzio hori geldoa, baina beharrezkoa izan da. 1958an sortu zen kontua, Federazio Nazionala sortu zenean, eta hori aldatuz joan zen, 1980 urtean, lehenengo hitzarmen kolektiboa lortu genuen. Hortik aurrera, pizkanaka, ez ditut data guztiak aipatuko, baina adibidez 2008 urte oso garrantzitsua izan zen. Momentu horretatik aurrera, partikularren estatutua sortu zen. Araudian sartu zen, eta lan emaileek 2016an izan zen hori, eta 2014an izan genuen elkarrizketa sozialaren batzordea sortzea, hori oso garrantzitsua izan zen. Batzorde horri buruz hitz egiten dugunean, hor garatu dira, gure artean garatu diren elkarrizketa guztiak, eta baita ere hitz egiten ari gara sindikatuekin. Langile sindikatuekin, sektore honetan, 5 sindikatu ezberdin daude, eta gu gara patronatuaren erakunde bakarra. Gure arteko elkarrizketa etengabea da, bildu egiten daren gara urte osoan zehar, askotan, eta bilera hori esker, berdintasunaren arloan aurrera pausoak ematen ditugu,
Eta esan behar da, langileen berdintasuna hitz egiten dugula. Sektore honetako langile emakumeen beharrak askotan ez dira kontuan hartzen, ez botere publikoaren partetik eta ez hiritarren partetik. Horregatik, haiekin partenariatuan ari gara, eta lan oso garrantzitsua sortzen dugu, estatus hau sortzeko lan emaile pribatuen esparruan. Eta horrela, lan harremanak simplifikatu egiten ditugu. Pertsona hauek ez dira lan emaile profesionalak, baina langileek sektore pribatuko beste langileen eskubide berdinak izan behar dituzte. Hortaz, oso garrantzitsua da harreman horiek simplifikatzea. Simplifikazio horren bidez, kontratu horiek argiagoak izango dira, eta arlo fiskalean ere dena errazago izango da. Sistema guztia, eredu guztia, erakargarria izango da. Gaur egun, Frantzian, langileei gutxiago ordaintzen zaie. Jasotzen dutena baino gutxiago ordaintzen zaie. Frantzian erregimen fiskal eta sozial ez oso erakargarri bat daukagu, baina tira, gure langileari 10 euro ematen dizkiogunean, horrek guri 8 euroko kostua eragiten digu. Beraz, bide luzea izan da, 1991 urtean hasita, gure erakundeak eta sindikatuek zergak murriztea albideratu zuen, 50%an simplifikazio lan honen inguruan, eta honi esker, enplegu txipa sortu ahal izan dugu, eta horrek albidetzen digu simplifikazio horiek egitea. Zergak 50%era murriztea. 2 ordu ere murriztu ditugu denborak, lan kontratuetan, eta beraz, unibertsaltasun bati buruz hitz egiten dugu orain. Lehen, zergak ordaintzen zituztenek, murrizketak ikusi izan zituzten, gaur egun naizek eta zergak ez ordaindu, onurak jaso aldira, neurri ezberdinen bitartez. Eta zerga kredituak ere daude. Beraz, ez dago zertan errenta edo zerga aitorpen egin beharrik, dedukzio fiskal bat sortzeko, ia sistematikoa da, kasu honetan. Hauek aurrerapenak dira, eta federazio honen eskutik heldu dira. Beste hainbat aktore sozialekin parte hartuz. Marko fiskala oso garrantzitsua da, eta ekonomia beltzaren aurka borrokatu dugu. 80 urtetik aurrera, lanaren 20% lehen beltzean zen eta orain aitortu egiten da zer galdetik. Eta hori oso garrantzitsua da, lanaren konfederazio bat sortzea. Enplegua sortu da, eta hori ezinbestekoa da. Behin langile horiek aitortuta daudenean eta legalak direnean, euren eskubideak hobetu egiten dira. Gero sakondu aldugu gai honetan, zehatzago, baina argi dago oreka lortzeko gizartean ezinbestekoa dela gure lankidetza hainbat sektoreekin, patronatuaren eta langileen aldetik elkarrizketak egotea, eta horrela aurrera pausoak ematen jarraitzea. Eta orain, Europako ikuspegia. Lehen aipatu dut, Espainia mailan badaudela elkarteak, lan emaile partikularren erakundea dago, hori bitxia da, Europan. Ohikoa da, tipologia ezberdin dauden elkarteak ikusita, hitzarmenak daude beste herrialde batzuetan, edo gu gara salbuespena. Voilà, on va prendre le vieux Bai, primeran, itzul gaitezen gaira, eskerrik asko mikro emateagatik. Lehendakari ordeari agur eman nahi diot, Carmena Cedro, Europako Federazioa, duela 10 urte sortu zen, eta, esan behar da, erakunde honek, sektore honetan lan egiten duten pertsonak barne hartzen dituela. Frantzia ordezkatzen du, baina
Espainia eta Italia ere barnean daude federazio honetan. Oraindik ez diot zure galderari erantzun, baina, konpromisoari buruz hitz egin nahi dut. Konpromisoaren garrantziaz alegia. Carmen Acedok daudakan garrantziaz. Espainia konpromiso handia du Europa mailan eta eskerrak eman nahi dizkizut zure lanagatik. Eferen helburua familien interesak sustatzea da. Familia lan emaileen interesak. Horrez gain, ulertarazi behar da zein garrantzitsua den sektore hau Europan, gero zifrak emango ditut eta noski esan dugu da. Langiro profesionalak eta onak bultzatu behar dira. Beraz, tripartitu bat ikus dezakegu erakunden garrantzian interesa izan behar dute sektorearen egoeran. Bestalde, familien elkarteak, familia lan emailen elkarteak sortu behar dira eta azkenik kontzientzia garatu behar da sektore publikoaren aldetik eta politika europarrak egin behar dira honetan aurrera egiteko. Argi dago gaur egun bakarrik gaudela borroka honetan, ez da beti erraza izan. Sektore honetan, etxeko lanaren sektorean, hitz egiten dugu etxeko lanari buruz, umen zaindariei buruz, etxeko andreak diren pertsonei buruz, edo etxeak garbitzen dituzten pertsonei buruz, edo umeak zaintzen dituzten pertsonei buruz, edo agureak eta pertsona zaharrak sartzen dituzten pertsonei buruz. Eta, ikusten ari gara Europan populazioa zahartzen ari dela. Gure demografia gero eta zaharragoa da. Desoreka handia dago orain pertsona aktiboen eta jada aktiboak ez diren pertsonaen artean. Eta horrek ondorio oso garrantzitsuak ditu gurea bezalako sektore batean. Aitortutako enpleguak sortzeko ahalmenan oztopoak daude. Familiek sortutako lanez ari gara. Eta portzentaia oso garrantzitsua da. Ia 10 milioi langile. 90% eta hoiek gehienak emakumeak dira. Eta emakume hoiek lana ematen diete beste emakume batzuei. Eta guk emakumeok asko hitz egiten dugu berdintasuna bilatzeaz, ezta? Beraz, erantzuleak izan behar gara beste emakume hoiekiko. Beste emakume hoiek lan egiten dute, gure etxeetan bizi dira, eta guk egin behar dugun hori, egin behar dugu, beste emakume hoiek, hoien baldintzak bermatuz. Hori ezinbestekoa da oreka hori lortzeko eta emakume horiek euren soldata berdintasuna eta euren berdintasuna orokorrean sortzeko. Haiek borrokatu behar dute eta guk lagundu behar diegu langile hoiei, gure etxeetan lan egiten duten emakume langile hoiei. Argi dago, sentitzen dugula eta empatia daukagula haiekiko, baina Europan oraindik ere gaur egun egoera honetan lan egiten jarraitu behar dugu. Federazioak sortu behar dira, lan emaileen federazioak, arazo hau konpontzeko lehen esan dut, ia 10 milioi mota honetako langile daudela Europan, emakumeak. Eta emakume horien artean, badaudela, aitortuta ez dauden lanbide asko. Langileak aitortuta ez badaude, ez dute zerbitzu sozialik izango. Lan hitzarmena izan ala ez. Dakizuenez, OIT erakundeak bozkatu egin du etxeko sektoreari dagokionez lan hitzarmen dexente bat, eta Espainiak berretsi egin du. Frantziak ordea ez. Frantzian batzuetan aurreratuago gaude, baina kasu honetan konkretuki ez. Eta hau oso garrantzitsua da. Lan kodeetan, Europar Batasuneko herrialde ezberdinetan, horri guztiari buruz hitz egin behar da.
Horrela eskubideak bermatu ahal izango dira. Hitzarmen kolektibo bat, noski, erreminta oso baliotsua da, botere handikoa, sindikatuekin negoziatzen delako, eta batzuetan gobernuak bermatu egiten dutelako. Beraz, lasai, egon, etzaudete bakarrik, emakumeok. Bi herrialdek soilik sortu dute hitzarmen kolektibo bat sektore honetan. Italia eta Frantzia. Hitzarmen kolektibo hau historikoki Frantziaren kasuan borroka batetik bator. Eta borroka hori emakumeek sortu zuten. Bai, emakumeek. Emakumeek borrokatu zuten eta haiek piztu zuten hitzarmen honen oinarria. Beraz, aipatu behar da, emakumeek mobilizazio ahalmen hori badaukagula. Emakume horiek mobilizatu egin ziren, mugitu egin ziren, euren hiritarrak eskubide hobeak izateko, eta etxeetan lan egiten emakume horiek eskubide hobeak izateko, eta euren lan baldintzak bermatzeko. Etxeetan lan egiten duten emakume horiek lan duina izan dezaten. Emakume langile horiek garrantzi soziala dute, eta sinestu behar da hori. Hitz egin dugu horri buruz, bai. Beraz hori da gaur egungo egoera, alde batetik pertsepzio historiko eta sozial bat daukagu, eta zera da, emakumeek denbora asko tardatu dutela hori izaten, eta esan behar dugu hamarkadetan zehar lan bat egiten aritu direla, etxean lan bat egin dutela, eta horrek ez zeukala errekonozimendurik. Oso zaila da pertsona horientzat, euren lan ematen dieten pertsonek errekonozimendu hori ematen. Hori lortu nahi badugu, aurrera pausoak eman behar ditugu, lan harreman ez ohikoa da, familia lan emailei buruz hitz egiten ari gara, baina horiek ez dira lan emaile profesionalak. Beraz, horrek hau formalizatzeko zailtasuna azpimarratzen du. Duela urte askotik egin izan den borroka da, eta duela urte askotik dakigu oso zaila den kontua dela. Estatuek eta gobernuek baldintzak sortu behar dituzte lan administratiboa simplifikatu ahal izateko, eta familiek erraz langileoiek aitortu ahal izateko. Lehenik eta behin simplifikazioa behar dugu. Horretaz gain, ahalmen hori edukitzeko, eta familia batek euren langileen kotizazioak ordaindu ahal izateko, pausoak eman behar dira, eta, hau guztia, kategoria ekonomiko pobreagoetara iristeko, ez soilik familia aberatsetara. Hitzarmen kolektiboa, beraz, erretiro hartzeko eskubidea. Eskubide ezberdinak lanaren munduan. Badaude lanari buruzko eskubide asko, hitzarmen kolektiboa behar da, eskubide horiek bultzatzeko, eta hau Frantzian eta Espainian egin behar den lana da. Bukatuko nuke esaten ezin garela inozoak izan. Badaude emakume langile asko immigraziotik datozenak. Frantzian ez bezala, Italian badakite lan hitzarmen hori oso garrantzitsua dela, eta emakume immigrante horiek sartu behar direla hitzarmen horretan. Euren familietan lan egitera etorri direlako. Horregatik, Italia izan zen lehenengo herrialdea 7 hizkuntzetan itzultzen hitzarmen hori. Frantzian ere halaxe egin dugu azken urteetan. Orain ere badaukagu 7 hizkuntzetan itzulita. Horrela, beste herrialde batzuetatik eta gure hizkuntza hitz egiten ez duten emakume horiek hitzarmen hori ulertu ahal izango dute eta jakingo dute zeintzuk diren euren eskubideak hitzarmen honen arabera. Hori esan nahi nuen gai honi buruz. Guretzat, kontu garrantzitsua zen, egia da zaila izan dela, gogorra izan dela, batzuetan ohiko erakunde patronalek ez zutela interesik gai honetan. Espainian badago patronatu bat, enpresa txikiek osatua, eta haiek bai erabaki zutela sekzio edo atal bat sortzea
etxeko langilei buruz. Frantzian, hau ez da egin, baina FEPEMI esker, elkarte txiki asko, familiek eta elkarte protestante eta katolikoek, eraskotako erakundeek gure federazioa sortu dute, baina izan dugu onurarik hartu betiko patronatuen aldetik. Beraz, blokeo bat egon da askotan, eta blokeoak badaude beste bide batzuk aurkitu behar dira. Magi Beatriz, eskerrik asko zure parte hartzeagatik, eta orain mugaz bestaldera joko dugu. Maria Angeles, zure egunerokotasunean hitzarmen kolektibo hori ikusten duzu, horretan parte hartzen duzu, 2007 urtetik, aldaketa asko nabarmenak egon dira. Badaude onartu diren erreminta ezberdinak, zure uste zein da garrantzitsuena, zein azpimarratuko zenuke, zein da eraginkorrena. Horrez gain, mesedez esadazu, zer hobetu daitekeen arlo honetan. Lehenik eta behin eskerrik asko gonbidapenagatik, gustatuko litzaidake eskerrak ematea galderagatik, niretzat erremintarik garrantzitsuena 2019ko pauso hori izan zen. Ez hainbeste araudiaren aldetik, baizik eta suposatu zuen aldaketagatik. Nire ustez oso garrantzitsua da lehen esan den guztia eta guztiz ados nago. Egia da, 6 hilabete izango zirela, gutxi gora bera, hau atera arte eta urte bete eta erdi behar izan txela hau ateratzeko. Eta nik zerbait faltan botatzen dut eta zera da. Lehenen 902 dekretua aplikatu egiten da administrazio publikoan langileen arloan. Eta nire ustez hor utxune bat dago entitate publikoetan eta, printzipio hauek aplikatxerako orduan. Euren eragina langileetan soilik ikusten delako, lanaren esparruan. Eta hor utxune bat ikusten dut esan bezala. Izan ere, berdintasun planak egiterakoan, enpresek ikerketak egiten dituztenean, nahizik eta auditoretxarik ez izan, konpromisu hori hartu egiten dute, baina, langileetan soilik ikusten da, eta administrazioan orokorrean hartu beharko litzateke kontuan, baita entitate publikoetan ere. Beraz hori ezinbestekoa iruditzen zait, sektore publikoan ere hau esartzea. Eta nik uste dut hor badagoela utxune oso garrantzitsu bat. Etxeetan gertatzen langileekin gertatzen den bezala, enpresa txiki eta ertainak hartu behar dira kontuan. Euneko garrantzitsu bat enpresa txiki eta ertainak dira. Eta hor, gehienak 10 langile baino gutxiago dituzte. Eta askotan sektore oso feminizatutakoak dira. Etxeko sektorea adibidez aipatu da, hor sektore oso feminizatua da, eta hor araudia guzti hauek ez dira aplikatzen. Aurreko hitzaldietan esan den bezala, helburuak aldatu egin dira, eta normalean da, langile askok ez daukatela berdintasun planik, enpresa askok ez daukatela berdintasun planik, nahiz eta egin behar den lege araudiak esaten duenez. 9. artikulua ezinbestekoa iruditzen zait. Hitzarmen kolektiboa denera aplikatzen da sektore guztietara eta berdintzaio zenbat langile dauzkaten plantillan. Beraz, ezinbestekoa da azterketa hori eramatea hitzarmen kolektiboetara. Batez ere, 50 langile baino gutxiago dituztenentzat eta mikropymentzat ere bai. Zugustu duzu hitzarmen kolektibo tradizionalak aldatu beharra daukala? Bai. Azteko emakumeek ez dutelako nahi aina parte hartzen, negoziazio mailetan gutxiago daude,
Eta, bueno, askotan zaila egiten zaigu, bileretarako tarteak hartzea, ez? Gure borondateagatik edo gure kulturagatik edo egin nahi ez dugun horregatik. Egia da ez garela ikusgai negoziazio maila horietan. Baina horretaz gain mundu aldatu egin da, gizarte aldatu egin da. Eta uste dute lan zuzendaritzan ezinbestekoa dela txertatzea testu artikulatu bat, baina genero ikuspegia deukana. Oso zarkitua dago arlo profesional hori. Eta emakumeen posizionamentua askoz apalagoa da gizonarena baino. Gero retribuzioari buruz, soldatari buruz eta balio bereko lanari buruz ari garenean, sektoreak eta azpisektoreak baloratzeko, ziurtatzeko balio bera ematen zaiela lan guztiei. Ez dezagon ahaztu, hor badirela sektore batzuk, balorazio egiterakoan, gizonak nagusi diren sektoretakoa direnak. Eta, beraz, soldata hoiek ez dituzte hobetzeko aukerarik izaten. Beraz, zenbateraino ardura utzi daiteke enpresaren esku hitzarmen kolektiboak berak ere baldin badu behar bat aldatzeko, retribuzioen sistema horri dagokionez. Nik uste ezinbestekoa dela, denok elkar hartuta lan egitea, benetan jakin ahal izateko zer gertatzen ari den, eta gizarte elkarrizketatik lan egin ahal izateko. Eta dauzkagun tresnei dagokionez, berdintasunaren hildoan aurrera egiteko, uste duzu badakigula horiek erabiltzen? Zu gertutik ikusten baituzu. Ez dakit busti nahi duzun, bai, busti egingo naiz. Nik zaila ikusten dut. Prestakuntza handia egon da, informazio asko ere bai, ministeriotik etorri dena, Euskaditik, Galiziatik eta bar. Zertarako, delegatuek ezagutza batzuk, ezagutza bate izan dezaten, ez? Orain arte ez zeukatena. Baina zer gertatzen da, araudia zabalegia dela, edo behar bada ezagutza teknikoak harago iritsi behar duela, estadistika ezagutu behar da, adibidez, alegia, datuak ikusi bai, baina irizpide tekniko batekin aztertzen jakin behar da, eta hori oso jende gutxi dauka oraindik ere. Ikusten dugu mailetan aurrerapena oso mantso egiten dela, oraindik sindikatuen egoitzetara jo behar da, oraindik oso aholkulari gutxi dago negoziazio mailetan, ezagutza maila hori edukiko duena, horregatik prozesua asko mantsotzen da. Kasu askotan plantilla oso handiekin ari gara, eta plan horiek negoziatzeak askotan urtebete eramaten du, 1000 laguneko enpresez ari naiz. Oso zaila da informazioa txostenetara eramatea, dokumentu egokitara eramatea, gero sindikatu bakoitzak dokumentu horrek aztertzea, ekarpenak egitea. Feedback hori etengabekoa da eta oso mantsoa. Eta horregatik, uste dut oso jende gutxi dagoela hori egiteko prestatua dagoena eta mahaira irtenbideak eramateko gai dena. Galdera oso zehatz bat egingo dizuet. Eta gero ja... denbora pixka bat utziko dugu galderetarako, ondo baderitzuzue. Juli, daukazuen hitzarmenari dagokionez. Denerako aplikatzen da? Edo bakarrik federazioko jendek aplikatu daiteke. Zu federazioko kidea baldin bazara eta ni ez? Ni behartuta nago konbeni hori hitzarmen hori aplikatzera? Bai. Frantzian hori aplikatzen da. Enplegatzaile batek soldatadun norbait kontratatzen duenean, hitzarmen kolektiboa bete behar du. Eta berdin zaio enplegatzailea gure federazioko kide izan, ala ez. Hori da sistema frantsesak dioena, ez hartzen duena. Zein da
enplegatuaren jarduera, hori aztertzen da, eta gero arau batzuk daude aplikatu beharrekoak. Zer da interesgarria gure kasuan? Bueno, horrelako ofizio individualetaz ari garela, alegia norbanako batago eta beste baten lana aztertuko du, eta ez gara hemen erraztasunaz ari, ez, era guztietako zainketak, aurrak, adinekoak zaintzen dituztenak, edo desgaitasuna dutena zaintzeko, eta kasu horietan enplegatzaileak ez du hor dirua irabazi nahi, ez da profesional bat, ez norbait sartuko da zure etxean, eta pertsona bat edo bi zaindu beharko ditu, soldatapeko norbait da hori kontratu bat da, zure neurrira egindako kontratu bat da. Gure lanetan zaitasuna da jende isolatuaren aurrean zaudela, enplegatzailea isolatua dago, ez dauka baliabiderik, ez, giza kudeaketan aritzen denik, gero, bueno, kasu askotan adineko jendearekin ari gara, migratzaileekin, Frantziako kasuan asko dira migratzaileak, eta horiek ez daukate sare sozial oso zabala, oso sendoa informazioa lortzeko edo eskubideak bermatzen direla ziurtatzeko. Are gehiago gure sektorean, zergatik patrona federazioaren aldetik ardura berezia dugulako. Gure sektorean, bueno, ez dugu espero horrelako enplegatzaile bat egongo dena, aprobetxatu egingo dela enplegatuaren aurrean. Ez. Enplegatu hori ez daukazun egunean, bakarrik geratuko zara, ez zara enplegatzaile izango, beraz ekitate maila bat badago. Hor, eguneroko arazoei aurre egin behar zaie. Gure lanbidek dute erronka bat gizartean, emakumeak izaten dira berriro ere lan esparrura doazenak, eta behar bada beraien seme-alabak ere zaindu beharko dituzte, beste batzuek, eta aurreskolak aipatu dituzue oso garestiak zirenak, guk botere publikoekin lan egiten dugu, zure etxea etorriko den norbait etortzen denean hori ez dadin garestiagoa izan aurreskolara eramatea baino hori ez dago ondo antolatuta familia guztientzat, ez dago nahikoa leku aurreskoletan, eta beraz lan asko egiten dugu alderdi horretan. Federazioak negoziatzen ditu eskubideak, eta hori ere oso garrantzitsua da, enplegatzaileentzat, baina baita enplegatuentzat ere. Baita langileentzat ere. Oso lan ona egin da, lan hori egin izan ez balitz, ezinezkoa litzateke, ez? Lan kodean gaude, baina horietako gutxi aplikatzen dira gure sektorean, ez dago sindikaturik, langile mota horrentzat, ezin duzu hitzarmen bat antolatu, ez da negoziazio bat ere. Guk egiten ditugu negoziazio horiek, sindikatuak egiten ditugu. Lehen hitzarmena 80ko hamarkadakoa zen, eta hor enplegatuentzako hitzarmen bat zen, aurrak zaintzen zituztenentzat, adibidez, eta beste batzuentzat, amei laguntzeko lan egiten dutenak, ez? Beraien etxean bizpahiru haur hartzen dituzte. Eta gero, hori dana bateratu egin zen eta hitzarmen bakarra antolatu zen guztientzat, ez? Patronalen eta sindikatuen artean. Gizarte eskubidek asko egin dute aurrera enplegatuentzat. Begirat gizek aipatu du, 5-6 hizkuntzetara itzulita dagoen hitzarmen bat daukate, indemnizazio badago adibidez erretiro kasuetan, prebentzio neurri asko, baita ere, prestakuntza lana handia, sindikatuekin elkarrizketan erretirorako prebizio bereziak egin ditugu. 70ko hamarkadan bazegoen hor erakunde bat hori lantzen zuena, baina 2011an IPEDIA izena hartu zuten, hor ekosistema oso bat sortu zen beraz,
120.000 prestakuntza egin ditugu urtero. Gure sektorean lanen hasten zanean 58 orduko prestakuntza saioak egiten dituzu. Joan den urtean, esan bezala, 120.000 lagunek egin zuten prestakuntza hori. Eta 2025-etik aurrera lan osasuna jorratuko dugu. Enplegatzailea zarenean, ezin duzu praktikan lan mediku bat aurkitu. Naiz eta gauzak ondo egin nahi badituzu ere, ikaragarri kostatzen zaizu, baina hor negoziazio luzeak egin ditugu 10 urtekoak. Baina, 2025-etik aurrera, 1.200.000 langileek aukera izango dute lan osasun aldetikan babestuta egoteko. 500.000 bisita egingo dituzte urtero Frantzia osoan. Eta lan hori egin daiteke elkarrizketa bat dagoelako sortzailea dena. Bueno, gelditu egingo naiz, enroliatzen ari naiz. Pero la verdad es que pues, es muy interesante porque se trata Ze interesgarria, ez da? pues lo que has dicho del tema de salud laboral de una manera totalmente distinta, pero aquí también Bueno, mahai gainean dagoen asmo hori oso interesgarria da, eta guk ere adibideak aurkitzen joan beharko dugu, ikusteko zeintzuk egokitzu izakegun. Batez ere enplegatuei begira, emakume enplegatuei begira, ze sektore honetan gehienak emakume dira, dagozkien eskubideak izan dezaten. Esan duzu, Espainian badagoela enplegatzaileen elkarte bat edo asmatu egin dut? Bai, orain mikro berria daukat eta honek funtzionatzen. Bai, bukatzera goaz, Bai, oso azkar esango dut. Ez dago Espainian enplegatzaileen elkarte bat, badira, pertsona batzuk mobilizatu egin direnak, proiektu hau Europa mailan sor dadin. 3 gauza aipatuko ditut bukatzeko. Lehenbizi, uste dut Espainian ere enplegatzailearen estatusa aitortzea testuetan garrantzitsua dela uste dut. Gero elkarteak sortu ahal izateko, familien elkarteak sortzeko. Eta gero hitzarmen kolektiboko agenteak bihur daitezen, eragileak bihur daitezen. Estatukide eskatzen zaie Europatik aitortza hori egitea, familia enplegatzaileen estatus hori aitor dezaten. Bigarrenik, denbora luzea behar izan dugu Europa mailan, zaintza aitortzeko, care deitzen zaiona inglesez. Baina azkenean badago estrategia bat, care strategy zenekoa, eta hori oso garrantzitsua izan da aurreko legegintzaldian. Eta zaintzaren estrategia horretan etxean egiten diren lan hori guztia sartu behar dute, eta oraindik ez da kasua. Azkena, PH Dialog izeneko horrek ere garrantzia handia dauka, alegia nola garatu gizarte elkarrizketa Europan, estatukideek ezar ditzaten beraien lurraldeetan, beraien politika publiko propioa, beraien eskubideak, lortzeko zaintza integratuko dela enplegu hoien aitortzan eta valorizazioan. Ze bestela, inork ez ditu gure umeak zainduko, ez da gure adinekoak ere. Eta gero sektoreka eta Europa mailan gizarte elkarrizketa bat abian jartzea. Orain arte hori egin gabe zegoen, sektorearen garrantzia, ez zuten ikusten. Beraz, denok aurrera egiten ari gara. Espainia ez dago beste batzuk baino hobeto edo okerrago, baino elkarri lagundu behar diogu, zeku gara gizarte zibila. Eta gauzek aurrera egin dezaten lan egin behar dugu, ni askotan haserretu egiten naiz, badaude, era guztietako langileak eta denak dira garrantzitsuak. Oso ondo, orain galderak hartuko ditugu jendearen aldetik.
porque yo sé que la pregunta va a parecer capciosa. Badakite galderak gaiztoa dirudiela, baina ez du ala izan nahi. Espainian badago negoziazio kolektiborako sistema bat, eta, bueno, hori nahiko orokorra da, nahiko eraginkorra. Baina sindikatuen aldetik, enpresen aldetik, edo enpresaburuen aldetik, aurre indiezaiekete behar dituzten bete behar guztiei negoziazioei dagokionez, araudi bat aplikatu behar horretik etorri direnak, gauza batzuk atera dira hemen, batez ere aurreko mailan, izan da, askotan faltan hartzen dugula, prestakuntza hobea egotea, edo negoziatzaileek behar bada ez dituztela gai batzuk menderatuko edo ezagutuko, hori hobetu beharreko alderdi bada, bai. Baina horretaz gainera bestelako bete behar asko daude, negoziazioa dagokionez eta arauditik eratorriak direnak, horiek bideragarriak dira, ala aurrera egiteko oztopoa besterik ez da. Ez dakit, behar bat izan daiteke bultzada bat baitare, alako batean lortuko delako hori egitea, nahi duzun arte. Nire ikuspegia emango dizut. Hori utopikoa da, ez da. 901 eta 2 dekretu hoien helburua ederra da, bikaina da, baina aldez horretik bide bat egin beharra dago. Ez dezagon ahaztu, berdintasun arloko prestakuntza aipatzen dugunean, zuzenbideaz ari gara. Lan zuzenbidea zen, garai batean etzen horrela ulertzen, ez? Bazirudien, tira, profesional guzti egiten ziela, baina ez, hau lan zuzenbidea da, hitzarmen kolektiboa, mailak eratzea. Baina, azkenean, lan zuzenbidean nor daukate genero espezialitatea, auditoria espezialitatea eta lanari aplikatutakoa. Oso jende gutxi dago. Adibidez, Unión Profesional de Espainian, hor 40 kontseilu daude, hor prestakuntza eman da, gai hauetan, baina profesional askori ez zaio iruditzen hau garrantzitsua denik. Alde sozialak zaila dauka, baina baita enpresaburuenak ere, eta naiz eta ahalegin handia egin den prestakuntzan, baina disiplina artekoa izan da prestakuntza hori, baina behar bada ez hain tekniko hain espezifikoa. Beraz, aurrera egin da bai, asko, baina horrein izama handiagoa daukagu orain. Ze jende gutxi baldin badago preste negoziazio maila horietara joateko, hor epe maksimo bat da, urte betekoa. Eta orduan, hori oso mantso egiten den prozesu bat da, dokumentazio hori aztertu behar delako, eta bar. Poliki joan beharko dugu, esango nuke asko aurreratu dugula, eta jarraituko dugula gainera, eta prestakuntza ezinbestekoa dela, sindikatuetatik ematen da, enpresetatik, enpresa erakundetatik, eta bar, baina ala ere, askoz jende gehiago behar dugu ezagutza hori izango dutenak. Batez ere jakiteko nola aplikatu genero azterlan hori edo ikuspegi hori lan zuzenbide osoan. Eta behar bada enpresetatik eta sindikatuetatik genero azterketa hori egin behar da ondo ulertu ahal izateko eta beharrezko tresnak jartzeko dauden arrakala horiek gainditzeko, baina nik uste dute lortuko dugula, baikor zaude orduan, bai, ni baikor nago asko egin dugulako aurrera. Ados, baditugu minutu batzuk, galderak egin nahi badituzue, hausnarketaren bat egin nahi baldin baduzue, edo behar bada bazkaltzeko ordua daia da. Badirudi ez dagoela galderarik, bai, norbaitek altxatu du eskua. Mikroa ni daukat, eta hurbilduko dizut. Nik Maria Angelesi galdetu nahi diot.
hitzarmen kolektiboak zer eman dio berdintasunari eta alderantziz. Berdintasuna zer eman dio hitzarmen kolektiboari. Oso ondo aipatu duzu. 2019tik ona argi dago berdintasun gai guztiak enpresetan hitzarmen kolektiboan sartu behar dutela, lan zuzenbidearen esparrukoa direla, baina esango nuke oraindik hausnarketa garrantzitsuago bat behar dugula ikusteko zer esan nahi duen benetan horrek. Eta jakin nahi nuke nola ikusten duzun hori, ze ekarpen egiten duen. Hitzarmen kolektiboti berdintasunera eta alderantziz. Elena, zaila jarri diazu. Esango nuke hor hasierako hausnarketa bat egin beharra dagoela. Hasteko, hitzarmen kolektiboa egituratuta dagoen modua ikusita, ez zegoen honetarako pentsatuta. Beraz hor talka egiten dugu daukagun kulturarekin eta hitzarmen kolektiboan daukagun matxismoarekin, hori errealitate bat da. Nortzu daude mesa horietan, negoziazio mahai horietan, guk ez. Beraz, hor talka bat dago eta egunero bizi dugu hori negoziazio mahai batean. Berdintasunaren ekarpena egiten denean, eta hori ez da onartu nahi, zeharkakoa bada ere, ez da onartu nahi. Orain aldiz, garrantzitsua den zerbaiten moduan ikusten da, 2019tik, orain bai ikusten da zeharkakoa dela lan zuzenbidean. Beste gauza bada, patronalean, sindikatuetan, arlo guztietan txertatzea hori. Elkarrizketa sozialean sartzen diren horiekiko. Baina ezinbestekoa da. Ze, hasieratik beraretik, nola kontratatu, nola baloratu profil jakin bat, edo bakante badagoenean, nola egin aukeraketa hori, edo promozio bat nola egin. Hori guztia arlo laboralean aztertu behar da. Berdintasun planetarako mailetan orduan bai aztertzen dira baina mikropimen 84 kanpoan geratzen da, eta pimen 88an. Egia da, plan zehatzak badaudela, enpresa jakin batzuetan, eta hori konpromiso batzuk hartuko dituztela, negoziatuak gainera, eta hitzarmena markatzen duenetik gora, baina uste dut hortik pasatu beharra daukagula, eta fase guztietan, negoziazioaren fase guztietan txertatu behar dugu hori da, nire. Beste galdera bat? A ver, sí. Mi pregunta es para Julie. Julieri galdetu nahi nioke. Aipatu du 2025tik aurrera medikoak izango dituztela, lan osasunaren esparrurako. Jakin nahi nuke nola egite dituzuen arrisku balorazioak langilei. Begira, etxeetan lan egiten dutenak. Nola landu duzue hori? Segurtasuna lanean, nola planteatu duzue hori, ze, kolektibo honek zailtasun hori badauka, ezta? Bai, oso komplikatua da, oso zaila da. Lana zure etxean egiten da. Beraz, lan mediku horrek zure etxera etorri behar du, ikusteko lanpostuan nola antolatzen den, nola egiten den lan, zenolako harreman dauzkan enplegatu horrek, medikua ez da zure etxera etorriko, hori ezingo da egin. Eta gero badira enplegatu batzuk, enplegatzaile bat baino gehiago daukatenak, eta lan ezberdinak egiten dituzte, beraz ikuskaritza hori oso zaila da egiten. Beraz, zerbitzua urtarrilean jarriko da abian, eta inkesta bat zabaldu dugu, 4.000 soldatapek hori bihali zaie, enplegatzaile partikularren arlo horretan, ikusteko zeintzu diren arazo nagusiak, nola antolatzen duten lana, arrisku psikosozialak egongo dira, ze kasu batzuetan bakarrik lan egingo dute, pertsona kalte berekin lan egiten dute, bestalde, produktu kimikoak adibidez, nola erabiltzen dira, toksikoak izan daitezke, ezta? Eta hor, lan
arriskuak eta segurtasuna sartzen dira. Eta gero hori nola zabalduko da edo nola ezarriko da Frantzia osoan. Ezin duzu mediku bat behar, ezin duzu mediku bat izan etxe bakoitzan, behar bada herri bakoitzan beharko da, gure zerbitzuko medikuak izango dira, eta gero osasun zerbitzuekin kontratuak sinatu beharko dira, Frantzian barren egongo direnak, sensibilizazio lan bat egingo dugu, pedagogia lan bat ere bai, gure ofizioei buruz hitz egiteko, eta orduan enplegatuak galdera sorta bati erantzun beharko dio, eta medikua formatua egongo da, medikuak prestatuta egon beharko du. Eta gero enplegatzaile pribatu eskatuko diegu, inkesta horiek betetzeko baita ere. Gero erakundeak aipatu dituzue, sortzen joan garenak, bada beste bat. Berrikuntzarako eta berdintasunerako beste erakunde bat. Eta hori sortu genuen enplegatzaileen eta enplegatuen lana errazteko. Hor, prebentzio kolektibo guztia egingo da. Lan osasun zerbitzuak prebentzio individuala landuko du. Eta, puzleko pieza horiek guztiak erabiliz, osatuko dugu mediku batek egin beharreko lan hori. Guk ofizio handi buruzko azterlan bat egin dugu. Kit pedagogiko bat daukagu, maleta pedagogiko bat medikuentzat. Eta hor azaldu egiten da lanpostuaren errealitatea. Azaltzen da, ofizioetan zer egiten da. Eta negoziazioan erreferentzia horiek guztiak badauzkagu, oinarrizko prestakuntza hori, barizainei begira, medikuei begira, horiek prestakuntza beharko dute, prestatuta egon beharko dute. Eta osasun elektronikoa ere txertetu dugu diagnostikoetarako, urrunetik egingo diren diagnostikoerako, eta horrek lagunduko du medikuekin laguntzeko, ezingo dira bertaratu, eta oso harro gaude egin dugun lan horretaz. Denbora gehien behar izan duguna izan da, prestakuntzarako lan beharrezko izan behar dugunako. Ez, ekitea eta ustea, hori oso garrantzitsua izan da. Inoiz ez amore ematea. Gure enplegatua beste guztia bezalakoa dira. Gu ez gara besteen pareko enplegatzaileak, baina sindikatuk hori lortu dute, ezta? Bat egiten dute bestelako enplegatzaileek eta enplegatuak besteak bestelakoak izango direnak. Zain geratu izan bagina lan arloan gauzak mugitu izan balira, orain dizain geundeke. Alegia, sistema publikoak printzipio delegatorioak baimendu dizkigu gure konbenioetan, gure hitzarmenetan. Zu badeuzu oinarrizko eskubide bat edo, eta hor bestelako ezaugarriak txertatzen dira, derogatorioa deitzen zaie. Eta derogazioi esker, hor asko emaitza azkarragoa lortu ahal izan ditugu. Mila esker, 300. Hemen amaituko dugu, esango nuke mainguru oso garrantzitsua izan dela. Uste dut ikasi dugula, oharrak hartu ditugu. Etxeko lanak ere bai. Arratsaldean jarraituko dugu eta ziur nago arratsaldeko maietan ere hemen esan den horri helduko diotela. Eta hemen txutziko dugu, bai? Mila esker 300.